Eskerrik asko Elena aurkezpen eder horrengatik, eskerrik asko ere Koldo Mitxelena kulturunari komitarentzat, izigarri egiazki pozik nago hemen itzaitea gaur egun zuekin. Gena aspaldi badu bestaldean eta Frantzian ezin dela konferentziarik egin, plazer bat da zuen aurrean izaitea, euskeraz mintzatzea, eta nire lan parte baten aurkeztea. Elena egia danik presentatu du izigarri ongi, egia da asko lan egitutela azken urte horietan Europa kontinentali buruz, keltiar Europari buruz. Nire lanak, saiatzen naiz ulertzea nola lotua den lehenbiziko hirien agertzea Europa kontinentalean, eta nola fenomeno hori aldi berean agertzen da lehenbiziko monetizazioa. Lehenbiziko aldian Europan txamponak erabiltzen direla eguneroko bizian, koinziditzen du hirien lehenbiziko agerpenarekin. Beraz, pixkat saiatzen naiz ikustea nola bi fenomeno horiek elkar gorputz hartzen duten, eta justoki duela 2 urte orain indusketa batzuk baitugu Dordoñan, hango lehenbiziko hirietan, ikusiko dugun bezala, 3. mendean Kristo aintzin agertzen dira lehenbiziko hiriak Karpatetik, Poloniatik Atlantikorat, Europa kontinental hortan, Pirineo iparretan, eta indusketa batzuk baituguan, justuki hobetu ulertzeko nola agertzen diren lehenbiziko hiri horiek, eta alimentatzen ditu ere problematika jakiteko, nola momentu batean 3. mendean Kristo aintzin, justuki fenomeno importante hori, esan nahi du, sosen, txamponen agertzea nola agertzen den, eta pixkat presentatzeko zer eginen dutan, zer presentatiko dutan, zertaz mintzatiko nizan orain. Nire ustez, garrantzitsua zen, berroa da, astea, lehenbiziko parte batean aurkezpen orokor batekin txamponaren inguruan, pixkat okasiona ere izanen da niretzat, justuki lehenbiziko txamponen aurkeztea, nola agertzen diren, nugena agertzen diren, zemotakoak diren, eta gizu zara, presentapen orokor bat txamponi buruz, eta gero 2. parte batean behar bada zehatzagoki begiratuz nola Mendebaldeko Pirinioak, gutik hurbil diren guneak garai hortan, beraz mintzatiko gira protohistoria, burdinaroaz, nire mintzaldia zentratiko da, Kristo aintzin 3. eta lehenbiziko mendearen artean gutxi gora bera. Beraz, burdinaroren bukaeran. Eta beraz, 2. parte hortan zentratiko naiz gehiago Pirineo mendebaldetan, asko akitainaz mintzatiko naiz, zer pasten den ipar Pirineoetan, baina baita ere begiratuz gertatzen den pixkat Pirineoen hegoaldean, eta galdeginez, kulturgune berezi bat den, zer erakusten diguten txamponek gune horri buruz, egiazki kulturgune berezi bat den, eta azken parte batean, galdera izanen da, ikusiko dugu badirela berezitasunak gune hortan, Pirineo mendebaldetan, eta galdera izanen da azken parte batean ikustea gune homogeneo bat den, ero imaginatzen zen bezala pixkat komplexoagoa, ez? Zara zer izanen den trama orokorra, eta hasiko naiz orain, mintzatu naiz, beraz, Europa zeltiarraz, hor gorriz duzue zeltiar eremu zabal hori, edatzen dena Atlantikotik, esaten non bezala, Karpatia arte ekialdera nio, beraz, gaurko esaten non bezala, Polonia, Txekoslovakia, gune hori buruz, beraz, gustuz dela eremu izigarri zabala, Europa zeltiarrazetako esaten dugu, zer edenta dira populazioak baituztenak linguistikoki, harremanak, hizkuntza amankomun bat, keltiarra, eta ere kultura materiala, esan nahi du, arkeologikoki ikusten dugu badirela harreman estuak, zeramika aldetik, fibulen aldetik, txamponen aldetik ikusiko dugun bezala, kultura materiala arkeologikoki ikusten duguna,
erakusten digu egiazki badirela gauzak elkarrekin pasatzen direnak, eremu zabal hortan eta harreman tinkoak baituztela populu horiek haien artean. Noski, mitzatzen girelaik Europa zeltiarraz, ez da ikusi behar hor ere zerbait homogenoa, begiratzen balima dugu zehatzago, egiazki ikusten dugu direla populu mosaiko bat, badira etnia asko, eta haien berezitasunak baituztenak, noski. Beraz da egiazki gune izigarri komplejoa, beraz ez da gauza bat homogeneoa imaginatzen aldugun bezala. Ara, presentazione orokar bat bezala, eta zaila da pixkat eremu horren zehaztea, zeren eta gutxi idatziute jende horiek ahi buruz, eta ditugun tekstuak burdinaroari buruz, dira, erromatarrek eta greziarek utzi diguten, autorek utzi dizkiguten tekstuak. Beraz, arkeologia guretzat da, iturri preziatuena, ulertzeko egiazki zein ziren garai hortako errealitateak. Akizun bezala, erromatarrek eta grezek dira informazione iturri izigarri garrantzitsu bat, baina ere alde askotan partziala eta arkeologia hor egiazki iturri izigarri garrantzitsua da, eta iturri guzi horietan nire espezialitatea da txamponen ikertzea, esan duzun bezala, Elena, beraz, numismatika, hori da, txamponen ikertzaren zientzia, eta iturri arkeologi guzi horietatik txamponak informazioa asko ematen dizkigu. Bakizue ere gaur egun pentsatzen bali mauzue txamponeri, informazioa asko ematen ditu txamponak, lehenbiziko aspektua lidaike errealitate etniko eta politikoak agertarazten ditu, eta orain begiratzen bali matugu txamponak adibidez, mezuak igortzen dituzte eta adibidez herri bakoitzak baditu bere txamponak, eta gara hortan ere hori senditzen da, esan edu populu ezberdin guzti horiek ukan egin dituzte haien txampon bereziak, eta zehazten bali maitugu gauza horiek, zehazki, justuki ulertzen ditugu hobeto, zen diren errealitate etniko eta politikoak. Adierazpen simboliko bat da ere, txampona, noski, badira gauzak, badira irudiak, eta irudi horiek asko esaten digute ere populu horiek, haien representazio guriz, nola ikusten munduan, nola ikusten diren haiek, ze irudina duten agertu beste eri, beraz, simbolikoki asko esaten digute. Noski, txampoinak dira baliabide ekonomiko bat, gauza baten pagatzeko, erabida, zerbait ekonomikoa, baina ez bakarrik. Txamponak ere baituzte erabilera simbolikoak, erabilera kultualak, hor, adibidez, santutegi batean induzten dut, esan dizuetan aztarnategian, eta ikusten dugu badila erritualak, sosaigi lotuak. Asko esaten digu ere mundu ritual horri buruz, esaten digu ere asko sozietateri, gai soziali buruz, pixkat ikusiko dugu nola. Sozietatearen komplexitatea pixkat zabaltzen digu. Finki estudiatzen badugu gauza asko esaten aldigu. Gero ere, eragin kulturalak. Zeta aldi batet irudiaren bidez, eragin kulturalak senditzen aldira, ikusiko dugun bezala, baina ere harremanak populu batzuen eta beste batzuen artean. Gaur bezala, txampoiak mugitzen dira, eta gare hortan berdin, nahasten dira asko, badira pila bat, tipo ezberdin ikusiko dugun bezala, eta horrek asko esaten digu, beraz, eragin kulturari buruz, eta horri lotua dena, beraz, diruak aztertzen bali madugu espazialki, kartografikoki adibidez, ere ikusten ditugu mugimendu ekonomikoak, zein diren harreman ertxiak dituztenak egin artean. Eta, gauza asko zehazten bali madugu, finki gauza asko ere irakitan dira hortik. Beraz, hortako, txampona egiazki iturri garrantzitsua, eta pixka bat, saiatiko naiz, aldutan bezala hori presentatzea. Txampona, beraz, agertzen da, 7. mende bukaeran, Kristo aintzin, Lidian, esan du Anatolian, gaurko Turkian, beraz,
bueno, ikustuz, ara, saiatzen naiz, gorriz den hemen, bueno, dakizu, Kreso ustut esaten dela euskeraz, Kresoren erreinua, Kreso azken erregea zen, beraz, Liliaren azken erregea, beraz, hemen agertzen da. Eta ikusten duzen bezala, izigarri fite inovazione hori, ez da, egazki txampona sortzea ekonomiko harremanen erresteko inovazione bat da, gaur egun hartio erabiltzen duguna, beraz, historian gauza garrantzitsu bat, eta beraz, kasik mende batez, edateko da, izigarri ifite, ikusten duzuen bezala hori agertu ginoen karta hori, beraz, mende batez, Mediterraneo guzi hartiko du, eta lehenbiziko ukitiko ditunak dira greziar lekuak, greziar koloniak. Agituzte lehenik erabiliko, eta beraz, mende horietan, beraz, lehenbiziko zazpigarren mendetik, 5. eta 4. mende hartu, kasik bakarrik greziar koloniak ukitiko dituzte, baino ere, ondoko populazionak ere, beraz, ezagutiko dute greziar kolonia bitartez inovazione hori. Beraz, hor adibide bat, erakusten dizuet, lehenbiziko txampon, Lidiako txampona. Txampona zer da, simpleki, alare uste nuen garrantzitsua zela esateko, txampongintzaren prozesua. Lehenbiziko gauza da metalgintzaren lana, behar da aliazione ona aurkitu. Askotan ez da bakarri metal batezkoa egina, baina da metalak nahasiz lortzen da. Izaten da urrea, zilarra, ero kobrea, brontzea egiteko adibidez. Da sukaldaritza bezala, nahasketa izigarri zehatza, eta populazioen horiek izigarri kontrolatzen dute, izigarri ongi kopuru ezarri behar diren sozen, lehenbizikoa da metalgintza lana. Gero, metalezko disko beribilaren ekoiztea, irudik gabe, kospela deitzen duguna, kospeloren pisuaz, eta askotan ikusten dugu pisua izigarri zehazki ere definitua dela, eta azken etapa da txamponaren jotzea, txampongintza. Beraz, bozuek hor kospela ikustu duzu, disko hori bat representatu dizuet, irudirik gabe, eta baitugu bi kuño, dira burdinezko ero brontzezko erramientak, eta hor badugu irudi bat negatiboki agertzen dena, eta beraz ideia izanen da, ezartzea kospel hori aurreko kuñoan, mugitzen ez denean, gainetik zartzen da gibeleko kuñoa eta mailuskarekin beraz indarra, eta horrek du irudia imprimituko, beraz, kospelaren gainean. Simpleki, hori asmatua da, beraz, 7. mendean, eta kasik ez da mugitiko gaur egun hartio. Prozesu hori, berdina, erdiaro hartio, erabila izanen da, kasik 2000 urtez, eta erdiarotik landa, hori pixkat mekanizatiko da, horrein izautzen diren adibidez prozesuekin, baina, pentsatu da, 2000 urtez kasik ez dela mugitu, eta gaurko prozesuak kasik berdinak direla, mekanizatok, baina ideiak kasik berdina da. Gero, garrantzitsua da niretzat ere, esatea, dirua ez dela agertzen txamponarekin. Eta txampona agertu aintzin, badirela beste diru motak, eta populuek erabiltzen dituztela beste gauza motak haien interkambio ekonomikoentzat. Hor ere, arkeologiak pixka trampa bat baduz, eta guk arkeologian bakarrik materialtasuna zehazten aldugu. Eta behar bada izan dira ere beste diru batzuk, gaur arkeologikoki aztarnik ez ditutenak utzi. Ez dakit pentsatzen aldugu teletan, animaletan, garia, zerealak, etnologiak erakusten digu munduan zehar, gauza asko erabiliak izan direla diru bezala. Eta hori zantzi behar. Baina arkeologikoki ere aurkitzen baitugu, gero berde interpretatu eta batzutan aski datu ez dugu interpretatzeko hori sosa zela, hori dirua zela, hori zela dirua. Baina metala erabilia izan da Europan zehar, dirua bezala, txampona agertu aintzin, hor zarri ditut adibide batzu,
adibidez Jack Gold, esan nahi du, urrea partikatua, erabiltzen zen Galizia osoan, Portugale osoan, segurazki mozten zituzten, pizu zehatz baten ukaiteko, eta hori erabiliak ziren interkambio batzuetan. Ero ekonomikoak, ero sozialak, badekigu ere diruak importantzia bat dola sozialki, adibidez, ezkontzetan, etnologiak erakusten digu, diruak askotan sozial garrantzia dola, ez bakarrik ekonomikoa, baina sozial harremanak ere diktatzen dituela. Beraz, hori ere ez da ontzi behar, ez da bakarrik, orain ere errepikatzen dut, baina ez da bakarrik herramienta ekonomiko bat. Brontzezko aizkorak, osatuko altxorrak atxematen dira ere brontzearoan, burdinaro astapenean, eta horrek ere seguraski agertzen digu horiek erabiliak izan direla dirua bezala. Eta parte handi batean, penintzula iberikoan eta ere Galiaren hegoaldean, zilar moztua ere, pisatua erabiltzen zela ere badakigu eta arkeologikoki baditugu ebidentzia asko hori buruz. Hori pixkat perspektiban ezartzeko, ez zanzteko, diruak ez du, eta pixkat nelanetan hori saiatzen ez zehazta, dirua innovazione bat da, egia da, objektu hori, baina ez da iraltza ere, ez da ezertatik ateratzen den iraultza bat. Lehenago bat ziren gauzak eta dinamikoa baten sartzen da eta kontinuitate baten ere. Beraz hori batzutan antzia da eta uste dut garrantzitsua dela ere uhartzea. Eta adibidez pentsatzen bali dugu Mesopotamian, badakizue badirela buztin lurrezko tableta batzuk eta hor dira kredituak grabatuak direnak. Diru ez da bortxaz ibiltzen, kredituak dira eta deudak dira kontsinatuak. Esan nahi du ere, girela sistema baten, nun, pixkat gaur bezala, kredituak dira ibiltzen. Dola 5.000 urte. Beraz ere, perspektiba hortan ere berda ezarri, dirua batzutan ibiltzen da, baina beste batzutan, bakarrik kredituak dira ibiltzen eta deudak. Ze gertatzen da, gutik hurbilago, nun agertzen dira lehenbiziko txamponak, badira bi kolonia, ero hiru, gure gunetik hurbilenak dira Marseilla, Emporion, Katalunian, eta ere Emporionetik hurbil, beste kolonia bat, mitzateko gera, hartaz, Rosas, Rode deitzen dena. Eta hor dira agertiko gure gunean, beraz, lehenbiziko txamponak, Kristo aintzin, 6. mende bukaeran. Beraz, kasik mende bat, bakarrik, Lidia eta gero, beraz, izigarri fite zabaldiko da, Mediterranean beste alderat. Beraz, hor egin dituen bi karta batzuk, justuki, ez dakit nola biltzen, hemen, beraz, ikusteko lehenbiziko txamponak, 5. eta 4. mendeko, Kristo aintzineko mendeko txamponak, nun ibiltzen diren, eta justuki normal den bezala ikusten dugu Emporioneko inguruan, atxematen ditugu beraz Emporioneko txamponak, eta ere hemen Galia mendebaldean. Garai hortan, inguruko populuek, indigenoek esan behar dugu, ez dute oraindik haien sosik egiten. Beraz, hor garai hortan bakarrik baitugu greziar txamponak, eta ondoan, beraz, Kristo aintzin 3. mendean, hor agertzen dira Galiar eremuan, Iberiar inburuan lehenbiziko txamponak, urdinez dira lehenbiziko txamponak, hemen dituzue Emporioneko txamponak, beraz, 5. eta 4. mendekoak, eta gero hemen 3. mendekoak, hori Emporioneko dragma bat, eni sobera sartuko tipologia arazoetan, nahi bakarrik zehaztiko ditu dinamika orokorrak. Uste dut hori dela pixka garrantzitsuena gaur egun, hortan mintzatzeko, eta beraz, hemen baituzue Emporioneko dragmak, eta hemen imitazionak, Galiar populuek egindako imitazionak. Berez mitzateko naiz hortaz, baina ikuste duzu egiazki berdintsuak direla. Eta beraz imitazionak hemen urdinez agertzen dira, eta hartzen dute eremu berdina, zirkulaziore eremu berdina. Gauza garrantzitsu bat, beraz, diruak, txamponak agertzen direlaik, Galiar eta Iberiar eremuan, Kristo aintzin 3. mendean, ez dira sorkuntza ex nihiloak. Ez dute tipo berri bat sortuko. Lehenbiziko txamponak, eta ikusiko dugu Europaren zehar, izan dira imitatiko dituzte, Greziar kolonioetan ibiltzen diren, jadanik ibiltzen diren diruak, ero txamponak.
Eta hor zargitut adibide batzuk, goitian baituzue greziar prototipoak, eta beitian keltiar imitazioneak. Beraz, adibidez hemen, zargitut berriz ezkerrean, beraz, Emporioneko dragma, beraz, zilarrezko txampona, goitian, eta beitian, beraz, imitazionek, ikustu zu, izigarri hurbilak direla. Batzutan, hain hurbilak dira, nun zaila den ikusten zein den imitaziona eta zein den egiazkoa, izigarri ongi eginak dira. Eta gero, beraz, izanen dira imitazione ero influentzia iturri asko, bat izanen da Alejandro Magno handiarena, beraz, hemen, originala, beraz, Macedoniakoa, eta hemen, imitaziona, eta berdin Filipo Bigarrenaren txamponak, Filipo Bigarrena, beraz, Alejandroen aita, Macedoniaren baita ere, beraz, horrek exito asko ukanen du Galiaren parte handi batean, beraz, hemen originalak eta hemen imitazionak. Ikuste duzuz, egiazki zein hurbilden, eta nola simbolo guztiak nahita erreproduzituak diren, lehenda ere greziarrez idatzia da, eta Galiarrek erreproduzitzen dute lehenda hori griegoz, eta griego batek irakurtzen aldu. Eta egiazki imitazionei fidelak dira. Lehenbizikoak bederen izigarri fidelak izanen dira, baina pixkanaka, beraz hemen Roderen sosak, horretzen zizte da Emporion ondoko beste kolonia hori, eta justuki Rode izen hori txamponan berez atxemanen daz, eta ikustuz bestaldean hemen dela arrosa bat azpitik ikusia. Bara da imaginazione pixkatukan, baina ikusten dira petalak, inguruan hemen, eta azpian keltiar imitazioneak, beraz, erreproduzitzen dutenak, beraz, motibo hori, irudi hori, baina pixkanaka, beraz, estilizatzen dena. Eta keltiarrek uniberso simboliko eta ikonografiko izigarri aberatsa dute, eta laister, poliki eta poliki, beraz, bereskuratiko dituzte irudi horiek, eta estilizatuko dituzte. Gauza berdina atxematen dugu hemen Emporioneko sosekin, lehenbizikoak izigarri fideloak, eta gero, beraz, adibidez, Victoria hor gainean dena, da Victoria bat zaliaren gainean, estilizatiko da pixkanaka. Hemen, azken partean, erakusten nuen, beraz, Filipu griego idatzia den lehenda, eta ikusten ginuen bezala hastion, beraz, lehenbizikoak, fidelak izanen dira, baina pixkanaka, simboloak desformatzen dira, eta ikusten da, beraz, denbora pasten delarik, jendek keltoak ez dutela gehiago horroitzapenik, ez dutela gehiago ulertzen behar bada, idatzia zena, eta azkenan, beraz, simboloak bilakatzen direla. Eta begiratzen bali madugu orain, Europa eskalaren buruz, beraz, diadanik esan dizuet, influentzia mota ezberdinak direla, baina begiratzen bali madugu hori kartografikoki, gune zehatzak ikusten dira, eta gune bakoitzean egiazki izanen da influentzia iturri ezberdina. Adibidez hemen Alejandro Magnoren sosak Europa ekialdean imitatiko dira, hemen ere Europa zentralan. Galiaren ipar parte handi batean izanen da Filiporen sosak, beraz, imitatuak izanen direnak, eta beraz hemen Galia iparraldean eta Iberiar Penintsula ere iparraldean, Galia egoaldean eta Iberiar Penintsula iparraldean izanen dira Rode eta Emporionen txamponak, beraz, imitatuak izanen direnak. Italiaren iparraldean eta Rodano ibaiaren inguruan izanen dira Marseillaren txamponak imitatiko dituztenak. Beraz hori, argiki agertzen da, espazialki, beraz, dinamika horrokorrak sumatzen dira. Eta hemen tasoseko txamponak, bestaldean. Eta ikusten dugu ere, beraz, gauz hori da bizkat horrekin lotuko dut hemengo, Galia egoaldeko eta Iberiar Penintsula iparraldeko errealitateri buruz, ikusten da badelara mozte bat ipar eta egoaldearen artean. Iparraldean, Alpesen iparraldean eta Garona iparraldean urrezko sosak dira lehenbizikoki beraz imitatzen, eta egoaldeko eremu handi batean bakarrik izanen dira zilarrezko sosak. Eta 3. mendean, egiazki ukanen dugu partikatze bat Europan. Iparra beraz urrezko eredu batean, eta beraz egoaldean beraz zilar eredu batean. Gero
Gero saiatuko dugu. Asko mintzatiko naiz hortaz, eta gero bukaeran, nire ustez, errantzun argirik ez daukat. Ustot, gauzak berdira ikusi behar da, brontze arotik landa kulturalki zerbait unkitzen du, zerbait txakona. Urreak eta zilaren partikatze horrek ikusiko dugun bezala. Beraz, justuki hortik nahi nuke hasi, eta galdera itaike, hemen ikusten dugu Garrona ibaietik ez dela pasatzen, urre eredu hori, eta nahi nuke galdegin beraz, Garrona egiazki muga kultural bat marrazten duen ero ez. Eta hori izan da, beraz, gure bigarren partea, horretzen ziste, beraz, kulturgune bereziote bat marrazten ote du Garrona horrek, limite horrek. Eta beraz, pixkat mintzatiko naiz orain iturri latinoetaz eta gregoetaz, eta ara zer esaten digun Zesarrek. Zesarrek esaten digu Galia hiru zatitan banatu dela, lehenean belgikarrak bizi dira, bestean akitainarrak, eta hirugarrenean beren hizkuntzak zeltak, eta gurean galiarrak, hori Zesar da mintzo, deitzen direnak. Herri horiek guztiak bereizten dira mintzairan, ohituretan eta legeetan. Eta hor esaten du, beraz Zesarrek, Garrona ibaiak, galiarrak eta akitainarrak banatzen dituela. Akitaina, beraz, Garrona ibaiatik Pirineo mendietaraino edatzen da, baita Hispania bainatzen duen ozeanoraino baita ere. Eta zor, jadanik Garrona argiki agertzen da, beraz, muga bat bezala. Estrabonek, esaten digu, beraz, beste zehaztasun batzuk ekartzen dizkigu, esanez jarraian, beraz, zeltika transalpinoa dago, batzuek 3 populetan banatzen dute, eta hor, beraz, Zesarrek esaten da, berriz esaten du, alde batetik akitainarrak, beste aldetik belgiarrak eta zeltak. Eta gauza garrantzitsua da, esaten du, akitanoek erabat bereziak dirudite, ez bakarrik hizkuntzarengatik, hor esaten digu hizkuntza ez dutela berdina zeltuekin, ez bakarrik hizkuntzarengatik, baina baita ere haien itxura fisikoagatik Iberiarren antzekoagoak baitira Galiarren baino. Eta gutxi gora bera, Estrabonen errepresentazioan ara nun kokatzen duen beraz Akitaina, Garrona eta Pirinioen eta Atlantikoren artean. Beraz, txamponari berriz itzultzeko, horretzen ziste beraz urre limite hortaz mintzatu nizela, beraz egin dutena da kartografikoki errepresentatu, beraz lan egiten dugu base de dato ahondiekin, ehunka eta milaka txampoiekin, eta hor errepresentatu ditut kartografikoki, beraz hori da karta bat dentsitatezkoa, ikusteko nun aurkitzen diren urrezko txamponak 3. eta lehen mendean Kristo aintzin. Beraz, hori da, beraz, dentsitate bat, beraz, gorria dena gehiago eta zuria derek esan du ez dela. Eta zer ikusten dugu, beraz, 3. mendetik lehenbiziko mendearaino Kristo aintzin, urrezko txamponik ez da bat ere aurkitzen Garronatik hegoalderat. Ez da Iberiar penintsulan, ez da Akitaina, Zesarren Akitainan. Ez dago. Beraz, egiazki badago moztura handi bat hor. Eta beraz, hori izigarri interesatea agertzen zait, eta nahi nuen beste metodo batekin ere agertaraztu, beste kartografia batekin ez, hori da, altxorren komposizio metalikoa. Altxor asko aurkituak izan dira eremu zabal hortan, eta hor egin dutena da, errepresentatu altxor bakoitzetan aurkitzen diren metalak. Zertaz konposatu diren, urrez, zilarrez, brontzez, eta hor ikusten dituzue diagramak, dira diagramoak, bakizu, ez dakit nola esaten den enkaman behar, frantzesez, baina, diagramo zirkularrak, hemen bauzu adibidez bat, hemen zilarra eta brontzarekin, brontza berdez, zilarra txuria eta urrea horiz. Zer ikusten dugu, lehenbiziko mensajea da, eremu zabal hortan, altxorak metal batezkoak dira. Gutitan metalak nahasiak dira. Hemen bakarrik bat aurkitzen da zilarra eta urre pixka batekin. Zer ikusten dugu hor, urrezko altxor guziak aurkitzen direla Garronaren iparraldean, eta Garronatik hegoalderat eta Iberiar penintsulan, bat ez bada kasik bakarrik zilarrezko, osoki zilarrezko altxorrak ditugu. Beraz hor berriz badugu banatze hori.
izigarri interesantea dena, eta kulturalki asko esaten diguna, eta 3 mendez segitzen dugu, 3. mendean, 2. lehenbizikoan, eta gero ere, uste dut, bisigodo garai hartu kasik urrezko txamponak izigarri gutxi arketiko dira ere muzabal hortan. Beraz da, kulturalki gauza izigarri azkar bat. Galdera da, eta galdera bat egin duguna da, behar bada, hori urre hautatzea, erozielarra hautatzea, behar bada ere da, behar bada meategiak direlakotz, eta behar bada ez dago urrik, beraz, erozielarra dago, eta hortako dute metal bat ero bestea erabiltzen. Beraz, egin duguna da, konparatu, beraz, berez gauza berdin hau zu hemen, urrea ezkerrean eta zilarra eskuinean, beraz, konparatu urrezko txamponen dentsitatea eta meategi kokapeneekin. Beraz, behitien dituzuen urrezko eta zilarrezko meategien kokapena. Zer ikusten dugu? Ikusten dugu, orokorki behar bada badirela loturak, baina gisa guziz gauza batzuk badira horrela estilenak esplikatzen. Adibidez, Galian, urrezko meategi handienak aurkitzen dira, ez dakit nola esaten euskeraz, le Musea, Massif Central, hemen, bada populo bat hor deitzen dira Lemoviziok, ez dakit nola esaten euskeraz, eta populo horrek asko urre produzitu dituzte, ikertzaile bat Beatriz Coe deitzen dena, kanboko meategietan lan egin duena, eta esaten duena, 70 tonelada urre atera direla meategi horietatik, eta urre izigarri gutxi eginen dituzte populo horiek. Ez da bakarrik interpretatzen al kausalki, badira beste gauza batzuk komplejoagoak direnak. Eta badakigu ere Estrabonek esaten diguelako alde batetik, baina hemen Euskal Herrian, Ipar Euskal Herrian, kanboko inguruetan, badirela tarbeloen urrezko minak, asko eman dutenak, eta hemen ez dute populuek sekulan urrezko txamponik egin. Esan nahi du, beraz, ez dela harreman hori ez dela baikorra. Beste arrazoak badira horren gilean. Zer egiten zuten urre horiekin ere, beste galdera bat da. Segurazki gehiago, komerzioarentzat edo, baina ez txamponen egiteko gisa guziz. Beraz, hori garrantzitsua esan du, kulturalki zerbait azkarra badagoela horren atzean. Eta ezberdintasun hori ez da bakarrik txamponetan ikusten. Hor mapa txipi batzuek egin dizkizuet erakusteko barkatu. Hemen adibidez dira Italiako zeramiken zirkulazioa, deitzen dira kanpainarrak, ceramicas de barniz negro, importaketak dira Italiatik etortzen direnak, eta asko aurkitzen ditugu Garonan, baina ez dira kasik sartzen Garonaren mendebalderat Akitanian. Ez dira kasik sartzen. Akitaniaz mintzatzen izelaik, mintzatzen ez Cesarren Akitaniaz, esan eduri, Garona, Pirenoa eta Atlantikoa. Ez dira kasik sartzen unat. Gero beste elementu bat, behar da berezitasun hori aztertzeko, dira ere toponimoak, os eta ues esko toponimoak, batzuk lotu dituztenak protohistoriako ero erromatar gairako, errealitatei buruz, eta ikusten dira toponimo horiek aurkitzen direla, Garronaren mendebaldean, ero hegoaldean barkatu, eta Pirineo mendebaldeetan ere. Eta gero azken parte liteike, zeramiko domestikoa, 3. mendetik landa, ikusten dugu beraz Galiaren parte handi batean, beraz Keltiar eremuan, momentu batan izanen da beraz zeramika torneatua, eta beraz hemen izanen da zeramika eskuzegina. Beraz hor, justuki hori representatu dut, hemen ere diagramak dira, hori gintu beste 3 kolegekin, mapa horiek, erakusten du zein diren proporzionak, aztarnategietan, zeramika torneatuek urdinez, eta zeramika eskuz eginak, beraz, txuriz. Eta ikusten dugu, beraz, Akitaniaren parte handi batean, gehiengoak direnak eskuz eginak eta ez torneatuak, eta Garonaren inguruan direla askotan, torneatuak, kasi industrialki. Eta errealitate horiek ere ikusten dira erromatar garai, hori da protohistoria, Kristo aintzin 2. eta lehen mendeak, eta hemen erromatar garaian, imperio garaian, lehenbiziko eta 2. mendean Kristo eta ondoan. Beraz, ikusten dira ere garaian, erromatar imperio garaian, ere badirela eskuz egineko proporzioen azkarrak, beste egunetan gutxiago ikusten direnak.
Eta behar bat, bi eremuien artean hemen, nun proporzioen azkarrak baitugun eskuzeginak, hemen Gers inguruan, Gers da, gune hori Aturri eta Garonaren artean, errealitate pixkat nahasiak baitugu, proporzioen pixkat ezberdinak, zehaztuko dugu pixkat geroago. Beraz, zeramika aldetik ere ikusten da, dela berizitasun bat, beren kultura materialaren aldetik. Ara, beraz galdera da, ikusten dugu bai, berezia dela, Garonaren hegoaldean ikusten dugun egoera, eta beraz, azken galdera da, bai, baina gune hori homogenoa da, ero ez. Noski, galdera, errapostaia denin galderan dago, baina ideia da, ez dela bat ere hain homogenoa, eta hemen bi mapa gertu ditut, Akitaino populuak Plinoren arabera, eta zer ikusten dugu, beraz, Garonaren iparraldean baitukola populu izigarri zabalak, lurralde handiak kontrolatzen dituztenak, eta deskribitzen duelarik, Garonaren hegoaldean gertatzen diren gauzak, baitugu horre mosaikoak gauzak, populu asko eremu txipi batean kokatzen direnak. Beraz, egiazki errealitate pixkat ezberdina, Zesarrek gauza berdina esaten digu, beraz. Populu gutxi hau zehazten ditu, Plinio baino irudi berdina dugu, ere, gauza izigarri populu txipiagoak, eremu txipiago batzuen inguruan aurkitzen direla. Baina zaila da, arkeologikoki populu horien zehaztea, eta beraz txamponak ikusiko gu zer esaten digun. Ipar, penintxula iberikon pixka gauza berdina atxematen dugu, ere Ebro eta Pirinioen artean ere iduria badugu, ere badirela populu asko ere literario iturriak gutxi esaten bai digute haie buruz, txamponek esaten digute badirela zeka desberdin asko, behar bada etnikoki komplejitate bat ere zehazten dutena, zeka batzuk, atxeman ditugu bakigu nun gutxi gora kokatzen aldiren, beste seka batzuk, ez ditugu zehazki kokatzen al, beraz, adibidez, hemen zaritut Arsakos, Arsaos, Bentian, Eukalikos, hori da zeka batzuk, tailer batzuk, ez dakigunak bakigu gutxi gora nun kokatzen aldiren, baina zehazki ez dakigu nun diren. Hemen da mapa bat, erakusteko, beraz, zonbat kuño erabili dituzten denarion egiteko. Denariok dira zilarrezko txamponak, erromatar eredu meteorologiko batan sartzen direnak, eta behar da ere, eta hori ez dut zehaztu, Pirinioen iparraldean eta Pirinioen hegoaldean numismatikoki gauzak egiazki ezberdinak dira. Keltiar kontinental eremu hortan, Pirinioetik iparraldean, txamponen agertzea egiazki dira dinamika endogenoak, dinamika populuen dinamikak. Ez da kanpotik etortzen den errapostu bat, ez da kanpoko influentzia baten errapostu bat. Populoiek momentu batean txamponak egiten dituzte hirugarren mendean. Gauza pixkat ezberdinak gertatzen da penintxula Iberian, Iberiako penintxulan, txamponak agertzen dira Erroma etortzen den garaian. Eta pixkanaka, ikustu zu hemen kronologikoki frisa bat, eta beraz hor, tailerrak idekiko dira Erroma aintzinatzen delarik eta konkista aurreratzen delarik. Pentsatzen dugu, beraz hor, txampon horiek, Erromaren influentziak dituela sortarazten, behar bada militar, auxiliarak, finantziatzeko, administratibo gauzendako, hor, Toniñakoen lanak eta Franzuka diuren lanak adibidez, eta gauza bat interesantea ere, espazialki zehazten bani maitugu, nahi nuen ikusi keltiar sosak, keltiar txamponak nola zabaltzen diren, nola edatzen diren. Eta hor, mapa hortan dituzue Galiako txamponak. Eta nola zabaltzen diren, nola edatzen diren, nola zirkulatzen duten. Zer ikusten dugu, Galiako txamponak hor ere, izigarri gutxi pasatzen direla Garonaren hegoalderat. Eta orokorki, Galian eginak joak izan diren txamponak, kasik ez dira aurkitzen Pirinioen hegoaldean. Egiazki muga bat marrazten dute eta ez dira pasatzen. Hori gauza egiazki kurioso bat da.
Eta gauza ezberdin bat pasten da, begiratzen bali maitugu, Iberiar penintsulan eginak izan diren txamponei arabera. Hor, da beste mapa bat, hor, iferzina, beraz, Iberiar penintsulan eginak izan diren txamponak. Zer ikusten dugu, bestela bate dinamika berdina. Eta askotan, atxematen ditugula Iberiar penintsulan eginan diren txamponak, beraz, Pirenuen iparralderat. Aztarnategietan atxematen dira. Asko, gutxiago, baina atxematen dira. Eta hor, bi kolore baituzue, gorriz gallego, hemen dago, gallego errekaren mendebaldean eginak izan diren txamponak, eta gallego errekaren ekialdean eginen zen txamponak. Ekialdeko txamponak pasatzen dira, portu menditik, ero kostaldetik, eta hemen Jaka, Baskunez, Zekak, pasatzen dira segurazki Pirineo Sonportotik, ero horregatik, Akitainarat, hemen. Askoa aurkitzen ditugu Akitaina alde hortan, beraz. Partikatze bat ikusten dugu, eta ere ikusten dugu ze garrantzitsuak diren mendiko pasabideak. Eta asko erabilak izan dira. Baina egia ezki partekatze ezberdin hori izigarri erringarria da. Galiar sosak ez aurkitza egoaldean eta Iberiar sosak asko aurkitzen direla. Eta hemen gune hortan zehaztatu dugu ere, Logan Kalgaganen lanak dira eta baita ere Pere Paurripoiesena, bi ikertzaile, erakutsi dutenak hemen, beraz gira Pirenuen iparraldean, Po inguruan, imitatzen dituzte Jakaren txamponak. Gune hortan. Lokalki eginak, hor eginak. Eta horai, begiratziko ditut, beraz, Elena mintzatu da, beraz, kurutze dun txamponetaz, egia da, lan asko egin dutela txamponei buruz, izigarri zailak dilako, izigarri komplejoak, txamponoiek, beraz, baute kurutze bat, denek baute kurutze bat, errebersoan, baina tipologi izigarri komplejoa daukate, eta ibiltzen dira Errodano ibaiatik Atlantiko hartio. Baina badira eremu berezi asko, eta seguntze tipo, ukaneute eremu ezberdin bat. Justuki erakusteko asko arkitzen direla eremu hortan, eta oraindikan gutxiago Aturriaren mendebaldean adibidez. Eta berak begiratzen bali maitugu numismatikoki beraz txampon kategoria handiak, ikusten dugu beraz kurutzedun txamponoiek beraz asko aurkitzen direla Garona eta Od ege hortan, beraz Mediterraneo eta Atlantikoa elkartzen dituen ege handi hortan asko aurkitzen dira aztarnategietan. Eta zer ikusten dugu, beraz, errealitate izigarri geografikoki izigarri argiak ikusten ditugula beste txampon motekin. Jerz inguruan, atxemanen ditugu, beraz, sotia eta populuen sosoiek, zaldi eder bat bautenak hemen estilizatua, ikusten duzuen bezala, horiek dira puntu gorriak aurkitzen direnak, beraz, Aturri eta Garonaren artean, eta beraz, sosoiek, txamponoiek, etorriko dira pixkat Aturri alderat, eta pixkat Garonaren inguruan ere, beraz, bi eremunen artean. Eta hegoaldean, beraz, ikusten duguna egiazki da, Aturriaren hegoaldean, badela eremu bat izigarri berezia, txamponoiek, txampon Akitainak, beraz, protuberentziarekin, ikusten duzu ere, ikonografikoki, irudia arabera, osoki bereziak dira. Ez da ikonografiarik, dira protuberantziak. Ez da ezer ikusten argiki, eta numismatikoki ezkira berezitasun bat. Ez dena beste leku baten ikusten horrelakorik. Eta ikusten da, egiazki Akitaina mendebalde horren nortasun berezia. Logan Kalgagan ikertzaile batek, beraz asko lan egin du txampoi hori buruz, eta agertaraziz egiazki gune hortan badira goza izigarri bereziak pasten direnak. Eta gune hortan, ikusten dugu beste txamponik ez dela kasik etorzen, eta hemengo txamponak gutxi joaten direla beste alderat. Ikusten dugu ere, aurkitzen direla, noiztenka, Pirineo hegoaldean. Beraz, egiazki hor partikatze bat badugu, Akitano eremu hortan, beraz Garonaren hegoan idurut badugula bi artean dagoen espazio bat hemen, idekia, alare keltiarri influenziari, eta ere idekia Akitaino eremu nortasun gehiengoari adibidez.
Beraz, hor ikusten dugu eremu hori, horren egiten dut zoom bat eremu hori buruz, hurbilagoetik ikusi. Eta tipo horiek, Logan Kalgarenek, beraz, ikertzaile horrek, esan dizuten ikertzaile horrek, zehaztu ditu mota ezberdinak protuberantzia txampon horietan. Eta ikusten dut ez dela bakarrik multzo bat, baina zehazki begiratzen bali modu tipologikoki, badira tipo ezberdinak, berdira ikusi tipo ezberdinak, esaten dizuten bezala zailadaz eta ikonografia gutxi daukate, baina hor, badira, zehaztasunak, zehazki estudiatzen ditugunak ikusten ditugu. Ez hemen badia bi protuberantzia, hemen badira marratxo batzuk, hemen Y mota bat, gauza batzuk agertzen dira. Eta hori kartografikoki ezartzen bari madugu, ikusten dugu marrazkitzen dituztela ere errealitate geografiko bereziak. Eta horiek eremu berezi batzuen zirkulatzen dutela. Beraz, hasten gira ikusten, numismatiko hori esker, Cesar eta Estrabonek eta Plinok esaten diguten berezitasun hori popului bitartez. Bueno, eta egia da gaur egun kasi bakarrik txamponek digute zehaztasun hori ekartzen. Eta hor ikusten dugu, beraz, badira RTT ezberdinak eta izigarri ongi lokalizatuak direnak. Zeramika aldetik, begiratzen bali madugu ere, ikusten dugu, eta hori beste kolega batzuek dute lantzen, zeramika tipo ezberdinak aurkitzen dira ere gune berezi batzuetan. Beraz hor ere, paraleloak aurkitzen dira txamponeri buruz. Beraz, hor, egiazki arkeologiren garrantzia da justuki, laguntzen digutela hobeto zehazten etniko errealitateak. Eta hori beste tipo batzuk dira, erromatar garaiek, imperio garaiekoak, Kristondoko lehen eta bigarren mendekoak, eta hor ere ikusten dugu, ditugu hiru eremu eta erresonantzia ertsia aurkitzen dituztenak, beraz numismatiko errealitateekin baita ere. Beraz, horrek guztiak agertzen digu, ez dela egiazki gune homogenoa, baina badirela dinamika izigarri konplejoak, hasten girenak behar bada pixkat sumatzen, baina egiazki oraindikan ez dugu dena ulertzen, baina ikusten dugu badirela egiazki dinamika konplejo batzuk eta ondoko urteetan justuki saiatuko gira hobeto ulertzea gune hortako beraz berezitasuna. Ara, gutxi gora bera horrekin nahi nuen bukatu, eta eskerrik asko. Ez dakit jafite joan nizan, ez dakit zomat denbora hartu duten. Eta galderak bali maituzu. Lazerra iken.